Ongi etorri guztioi. Bueno, otsaiak 3 ate joka daukagu, hemendik egun batzutara izango da, San Blasa, noski, astelehenean izango da, eta horregaitik Abadiñoko alkateari deitzen dotzagu, etorri errezateko dote bera, Durangaldeko telebistara. Eta Mikel Urrutia daukagu gurekin gaurkoan. Modu, Mikel? Opa. Ate joka San Blasak, Hori da, bai. Ondoia, prest? Bai, ia azken egunetan azkenengo detaila, baina bai. Bai, ez da? Bai. Alkate moduan, zure bigarrena diaz? Bigarrenak. Lehenengoak igual urduriago egon zinen, edo beti ere hor San Blasak etortzen direnean egoten zara pizkatxo bat urduri edo pendiente edo... Egia esan lehen urtean lehenengoa izan zen, eta gainera larun bata. Egia da, larun bata, bai benetan, bai. Oso guraldi hona izan, eta azkenengo urteetako jendetxuna izango zela esango neuke, eta horrek ekartzen dago azkenean antolakuntzaldetik eta lan gehiago, ezta? Eta orokorrean uste dugu nahiko ondo urten zirela, eta hortik behi ikaste duzuz gauzak, ez? Eta apur bat lehenengo urteko esperientzia hori pasata, aurten lasaiago, baina aldi berean badakigu egun horrek dakarrela hilebetetako lanketa eta hortan ibili gara, eta azken egun hauetan azkenengo ukituak emonda, espero dugu aurten egun eder bat urteta San Blas eguna. Uraldia esan duzula, atzo begiratzen egon nintzen abeze uraldi egingo da ben, eta ematean euri pizkatxo bat agian bota aldabela, baina oin ikusi dut eta dirudien ez ostartiek egongo diez. Así que ez dago euririk egingo, printzipioz ez da euririk egingo, beraz eguraldi ona egingo dau, horrengo bidatzen dau. Bueno, astelena izan da ez daki jente gehiago etorriko da, igual gutxi hau, ez? Pasan durtien baina gutxi hau, baliteke ez? Bai, eguraldi aldetik nibe egunero goten azbegidatzen, eta en printzipio ematen dau, ez da bela euririk egingo, eguzkia edo lainoak eta eguzkia, eta temperatura aldetik 10 gradoen bueltan, firmokunek gaur holan izango balitz. Egon gara San Blasetan, elurragaz eta hotzagaz, askotan, askotan egon gara, benetan. Bueno, dana prest, hitz egingo dugu horretaz, ze antolakuntza eta dana prest dago, baina lehenik eta behin, gomidatu nahi zaitute Mikel, irudi batzuk ikustera, ze izatez atzo Gerediagak publikatu ebazan argazki batzuk eta irudi batzuk baita ere, horko irudiak, hain zuzen, 1993 eta 1973ko irudiak dira. 50 urte baino gehiago pasatu dira, ni jaiotakoa zinen, 1993 eta ez da, Mikel? Gazteago naiz. Gazteago zara, ez? 83koa. Berrogeta? 83koa. 83koa, bai, eskusko gazteago zara, ez? Begira, zelako San Blasak ziesan Abadiñon, eta zu jaio gabe, Mikel Ondino. Eta oin alkate moduan, Abadiñoko alkate moduan, Bitu, gogoratzen dut, txikian nintzenean, ferialekoa, hor nik uste horregatik dituko la ferialekoa, ez? Eta animaliak hor egoten zila, ez? Zuaitzen artean soka ipinita eta horra lotuta, ez da? Eta bitu horrek ikusten da. Hori badekote buruan, irudi hori, antzekoa. Eta egia esan gaur egun horrekin konparatuta, oso bestelakoa da antolakuntza eta eremon eta antolaketa, ez da? Baina, kuriosoa da. Ferialeku asko aldatu da? Bai, gaur eguneko egorera iritsi arte aldaketa batzuk egon dira, batzuk momentu baten, ez dakit alkitrana izango zen batera, baina gorriz egon zen, batzuk plaza gorria ditzen zioten epoka baten, ferialekua beharrean, eta gaur egun berriro berreskuratu dago ferialeku izena jentearentzat, eta bai, gaur egun nahiko berriztuta dago eta bestitxura badauka bai. Ikusi aldugu sostelare irudiak, asko gustatzen jataz niri asfaldiko irudiak ikustea. Hor makinaria, abelburuak, dana hor leku berean dago. Imagina oin dana, makinaria leku baten dago, abelburuak beste leku baten, beste postuak normalen hor egoten dira, ez? Taloa eta txorizona eta hor egoten dira, ez? Baina begira zelan handitu den. Urte hauetan zenbat auditu den San Blaseko jaia, ez, Abadiñon. Euskal Herriko txoko askotatik dator jendea, eta etorriko da, datorren astelehenean baita ere,
eskertu nahi dut Gerediaga elkarteari, eskatu genion atzo irudi hauek jakina zu etorriko zinela, eskatu genien olako irudia batzuk, 30 segundu batzuk eukitzea, eta bide batez nahiko neban aipatu ez dakitean gozaren ala ez, ikustera bideo osoa, datorren barikuan, 7:30, txanporta plazako kulturetxean bertan ikusi ahal izateko. Bueno, irudiak dira bakarrik, ez dauki soinua, baina izango nuke altxor badala, ez? Zein dela 50 urte baino gehiagoko irudi hauek altxor badala, ez? Ikustea zelan aldatu diezan gauzak. Horregatik dinotzut, diri asko gustatzen jatezan gauzak diezela, ez? Interesgarria da, azkenean, gure herrian historia da, eta halako dokumentuak aukitzea, egia esan, kriston balioa dekia. Askotan, momentuan gauzak ez dira grabatzen, ez izanako garrantzia moten momentu hori, baina gero bai, etorkizunean, faltan botaten dozu, olako momentu gehiago grabatuta edo aukitea. Arritu jetan baita ere, ez dakit aukera izan duzun ikusteko informazioa, atzo Gerediagak publikatutako informazioa, jartzen dauz 70.000 peseta, ez? Saritan eta horrezko baliozko aipagarriak, hemen jartzen da, zeintzuk izan ziren Jose Martin Unzalu Egidazu, Errota Baserrikoa, Matermikoa, Julian Neuribelerrea Atutza, Elorriaga Atzekoa, Jurretakoa, jartzen dugu nor irabazi ebazan, ez? Hango sariak, ez? Urte horretako sariak. Hori, interes daukien guztiak aukera dauka datorren barikuan 7:30 txanportera joateko eta dokumento osoa. Ez dakit zenbat irauten da ben? 19 minutu ipintzen dago. 19 minutu horiek ikusi izateko. Soinu gabekoak dira, baina ikusi alda pizkatxo bat nodin norakoak eta nolakoak ziren. Bueltatuz ja 2025 urtera. Zenbat abelburu ongo dira, zenbat postu ongo dira? Bai, esan duzu lehen, astelena izan da, jente gehiago despero dugun edo ez. Normala izango zen jente gitxeo egotea, lehen gurteko egunarekin konparatuta larun bate izan zelako. Baina kuriosoa da, adibidez, postua ipintzeko ekoizleen eskariak gehiago izan direla urten, iaz larun bata izan da baino, horrek harritu injozku. Eta, ongo dira, 130 ekoizle guztira. Horietatik 100 gutxi gora bera 30 edo artisauak, eta, gero beste hortuariak eta beste erabateko produktuenak 100 inguru. Eta abelburuak 180 inguru egongo dira. Aurten, onda horre, izan da lengua azul edo hori eta gero IBR-ren gai horrekin bakunazioak eta kontrolak eta egiten dute zailagoa izatea kudeaketa, baina, nahiko ondo ematen dugu azkenean geratuko dela asunto, eta normalan bezalako azoka bat egongo da abelburui dagokionez. Hemen daukat, ipatu izan duzu, 100 inguru, ez da? Ekoizle... Ekoizle 130. 130, ez? 100 ekoizle eta 30 artisau, gai. 30 hori da, artisau. Hogi eta gozogintza, 12 gazta, 13 hortuariak, 12 estia, 9 diretariko produktuak, 9 zagardoa txakolina, 8 txerrikita okela, 6 kontserbak, 6 patea, 5. Hori aipatu nahi nizun, aurten hogi eta gozogintzako ekoizle kopuruan gorakada bat egon da. Nik ez dakite lehen sektorea gero eta gutxiago dagoen. Horrek eskatzen zaitu edo... Bai, hori justo osonreta hori gu behin jogu, ez? Normalien, esaten gendun, ez? Postu guztia betetzen baldin badira, zelan priorizauko dugu, ez da? Esaten genuen hortuarienari eman behar zaiola balik eta garrantzi egin, eta beraientzako behar duten plaza guztiak utzi eskuragarri, eta ondoren era horretako ekoizleak, ez da? Eta ikusi dana da, hortuariena ez dela hainbesteko eskaririk izan, eta bai aldiz, ogiak eta gozogintza eta abar. Eta beste gauza kuriosoa da, bai, eskualdeko ekoizle gitxi apuntatu izan direla, badakigu badaudela ekoizleak, baina, nik uste dut beraia badaukatela beraien produktuak eta saltzeko eta sarea, eta igual egun horretako plus hori edo emateko igual ez daudela, eta badaudela egunerokotasun horretan, ja era
erregulatu baten lanean. Baina bai, aparte, uste dut orokorrean Abadiño bezala, Euskal Herri bezala, lehenengo sekotorea, orokorrean bilakara dela gero eta ekoizle gitxia egotea. Badaude, kimu berriak eta gazteak animatzen dira eta gainera prestakuntza berezia daukatena eta benetan gauza ekologikoak eta norabide horretatik lanean dihardutenak, baina bai dagia orokorrean sektore bezala gustatuko litzakukela asko zen indar gehiago izatea. Eta horretarako beharrezkoa da beste politika batzuk, ez? Kilometro zeroaren lanketa hori egitea, hasi alda jantokietatik, enpresetako jantokietatik, norberaren kontsumo ohituretatik eta bar, ez? Bultzatzea pizkatxo bat, ez? Beraz, lehen sektoreko postuak berazko joera daukie, baina bai, zuk aipatu duzu moduan, Euskal Herri imaginatzen baietz, baina Durangaldean bai, gazte asko ez dakit, baina gazte batzuk baude, hor lehen sektorian murgilduta daudenak. Baina horretaz gain gauza gehiago egongo dira, idi-probak, Portuntziko bildontze txapelketa, gauza asko egongo dira datorren astelehenean, ez? Bai, astelehenean eta horrengo gunetan, Hasita zuk izan duzun moduan, geredia elkarteak ekoiztutako bideo horrekin hasiko gara, eta bai, egon da jai batzorde bat, San Blas eguna bera, baina igual gehiago inguruko egunetako egitarau bat sortzeko, hainbat bilera izan dituzte eta horri esker badaukagu egitarau paro bat, hasiko gana ostiralean, 31an, eta bukatu, 15 arte, ez dira gauzak egongo, baina bai gauza desberdinak, bai. Bueno, han egongo gara, ez? Ikusten, ez? Ni urte askotan egonaz, eta ni badakite saltzailekin egondaz, eta euren ustez egun garrantzitsuenetako bada, urtean Santo Tomas izaten da beste bat, Bilbon, eta San Blasa baita Abadiñon. Irikatzen ez dakit, baina, gogete zieten eta egoten dira Abadiñora etortzeko eta saldu izatea euren produktuak. Ikusiko dugu haber zelan handi joan egun garrantzitsu hori, datorren astelehenean izango dena. Gauza gehiago hitz egingo dugu, gero probalekura eta helduko gara, ostorare, galdera bat daukadalako, baina galdetu nahi nutzun baitere, aste honetan bisita bat izan duzu, ez? Bai. Aldu nagusia Elisabete Etxanobe aurreratu zen, Abadiñora, egoitzaren proiektuaz hitz egiteko. Dirudienez, proiektua berrikuntzak sartu izan dira, eta, adierazpen batzuk egin zen dituzten, zu baita ere eta Etxanobek, eta proiektu ondo dijoa, ez? Dirudienez, edo zer? Bai, hori da zuk esan duzu moduan aldaketa batzuk egon dira. Hasiera batean proiektuan 125 plaza aurreikusten ziren, batez beren nagusientzako bidatuta guztiak, baina orain, aldaketa batzuk egon dira, eta esan digutenez, nahi dute erantzun, tipologia desberdineko zaintza beharrei, eta horregatik, lehengo 125 horietatik aldaketa egon da, eta izango dira 60 plaza pertsona nagusientzako, residentzia bezala erabiltzeko, beste 40 plaza osasun mentaleko behar izan hori dutenentzako, eta beste 25 eguneko zentro bat desgaitasuna dutenentzako. Esan digutenez, badaude aspektu guzti horietan eskakizun handiak eskualdeari begira, eta horregatik aldatu da, tipologia desberdinei erantzuteko. Baina, hala ere, oraindik ere, azaldu beharko dizkigute datu guzti horiek, izan ere, badakigulako ere, jente nagusientzako, esaten delako plaza falta direla orokorrean, persona nagusientzako, kasu honetan 125-etik 60-ra jaitsi da, hortaz, ikusi beharko dugu, benetan erantzungo dion behar dugun guzti horreri, badakigu beste sektore horrei zabalduta, beste sektorerentzako oso aberasgarria izango dela planteamendu, baina ikusi beharko dugu azken finean, helburua betetzen dela azken finean, behar izan hori daukaten tipologia guztietako zaintza beharrei erantzutea bai. Irisgarritasuna ere importantea esan zuentzat, eta hori bai, dirudienez, ja, ondo dago, ez? Bidean dago, bai. Bidean dago ondik.
esaten genuen, ez, hasieran, udal gobernua hasi zen genuen taldeok ikusten genuen, alde batetik oso positiboa zela izatea herrian horrelako instalazio bat, nahiz eta bai argi itxi behar dugun hasieratik esan genuen. Honek ez diola erantzungo soilik Abainoko herritarrei, ez, dela eskualdeei begirako egoitza bat. Eta aldi berean esaten genuen, ez genuela ikusten fisikoki kokalekua oso integratua esan dugun herrigunean, ez? Horregatik saiatu izan ginen hasieran, beste toki batzutan enplazatzen, esan ziguten nahiko biratuta zegoela eta hortik joango zela gaia, eta orduan guk egin genuen izan zen, han, azken finean, uneko 5 malda daukan aldapa bat dagoenez, esan genuen, hor lanketa bat egin behar zela malda hori leuntzeko. Eta hortaz, inguruko lursail batzuk hartu behar izan dira, bertan beste nola baiteko ibili bat egin ahal izateko, malda gitxiago horrekin, eta horrek eskatu du arau subsidiarioen aldaketa puntual bat egin behar izatea. Lanketa hori egin dugu, hasierako onarpena badaukagu, eta orain falta dira beste urratz batzuk, baina esan daigun saiena edo aldaketa gehien egin behar zen une hori pasatu dela, eta orain prozedurarekin jarraitu. Aldaketa hori Preste litzake? Bai. Kudeaketari buruz hitz egin duzu, ze kudeaketa izango duen egoitzak? Bai. Hemen garrantzitsua da bai komentatzea nola abenduan batzar nagusietako aurrekontuen baitan lehen aldiz lortu zuten akordio bat EH Bilduk eta gobernuak Bizkaian batzar nagusietan, eta hor hainbat puntu adostu ziren eta horietako batek esaten zuen 5,5 milioi euro bideratuko zirela Abadiñon zaintzen ekosistema komunitario bat sortzeko, eta baita ere beste puntu bat esaten zuen prozesu horretan aztertuko zirela egoitza horren kudeaketarako aukera desberdin guztiak, horien artean kudeaketa publikoa ere bai, eta bideragarritasun azterketa horren ondoren hartuko zirela erabakiak. Orduan, guretzako positiboa da behintzat egotea irekita ate hori, era publikoan kudeatzeko ate hori irekita egotea. Zu kudeaketa publikoaren aldekoa zara, ezta? Bai, printzipioz... Neko zonke ez? Bai, printzipioz gure irizpideen barruan sartzen da alde neinean kudeaketa publikoa izatea. Gero bai da egia egunerokotasunean, badaudela horre muga batzuk, adibidez erreposizio tasa delakoa, hori estatuko aurrekontuetan jartzen da eta horrek eragiten digo ere bai udalei. Eta hori da printzipioa, adibidez eraikinetako garbiketarekin ere bai, langileekin erdietxik genuen akordio horretan puntu baten jartzen zuen aztertuko genuela nolako aukera zeuden azpikontrataziotik pasatzeko publikora. Horren, gure irizpidea hori da, baina zoritxarrez ez dugu beti lortzen nahi genukeen ritmoan egora horretara iristea. Epealdetik, 26an hasiko lirakez lanak? Bai, hori esan ziguten, ez da. Hasiera batean, behira, hor Next Funtsen baitan kokatzen zen proiektu hau, 17 milioi euro behiratuko ziren Europatik egoitza honetara, eta hor hasiera batean jartzen zuen 2026ko bukarako bukatuta egon barzela obra bera. Bukatuta? Bai. Datorren urteko amaierarako? Hori izan hasieran esan zigutena. Aurreikuspena. Bai, ondoren, esan ziguten baita ere, igual posible zela malgutzea epe horiek eta bar, eta hori gertatu da. Azkenean esan digutena da, nahi dutena 2026 bukaeran obrak hastea, zatik horretarako lehenengo egin behar da, proiektuaren idazketaren esleipena, proiektua idaztea, eta ondoren obra egiteko esleipena egin, eta horren ondoren 2026ko bukaeran hasiko liratezke lanak, 24 hilabete gutxira bera, horren 2028an... 28 goiez? Bai, hori da. Normala, horako proiektu batek denbora asko darama, ez? Normala da, baina zelan aldatu dan, lehenengo proiektua... Bi urteko aldea, esan dut, hasierako pronostiko horretatik, bai, hori esan digutena, bai. Bi urteko aldea, bueno. Baina posik, ez, proiektuarekin eta momentuz martxa honean dijoa, ez? Bai, hombre, posik esan dut zut, azkenan Abadiñonentzako izatea horrelako
egoitza bat, eta gainera aparte akordio horren bidez egotea ez bakarrik egoitza horretarako, baizik eta herrian zaintzerarako ekosistema bat sortzeko egitasmoa eta baliabide pertsonalak, teknikoak eta ekonomikoak, nik uste dut pozgarria dela herriarentzat. Eta gero tipologiaren aldaketa hori, oraindik ez dugu aztertu, ez daukagu daturik gure iritzia argi izateko, baina elkarlanean lan egiteko borondatea daukagu erakunde biek eta espero dugu dana ondo jatea. Bueno, oin dela gaia zabatuko dugu, oin dela 2 aste usteot, prentsaurreko bat eman zenuten, udaletxean, ETS-erekin izan dituzuen batzarretaz informatzeko, ez? Mahai gainean proiektu desberdinak dauz, ez? Lebarioko pasagune bat, parke indisosorio bat Trañan, imaginatzen dute 2 aste hauetan ez delagon nobedaderik, ez? Osa, berdin jarraitzen dago, ez? Mahai gainean jarraitzen dabe proiektuak, 3 proiektu ziren, ez? Bai, a ber. Lebariokoa, konexioa... Berez, 4 Bai, 4 proiektu esan dugun desberdin, ezta? Igual laburbilduz... Bai, laburbilduz. Dira 4 bautazio. Lehenengoa izango zen, adibidez, Lebarioko industria gunera iristeko Traña Matinatik, Lebarioko kotxerak egin zirenean, lehen bazegoen nolabait ibilbide natural bat, esela igual irisgarria, baina erabiltzen zutena ez, eta hori eten egin zen. Orduan, bere momentuan ETS-ek, Eusko Trenbide Sareakek, hasi zituen lan batzuk espaloi baten bidez Lebario arteko bidea egiteko, baina aldundiko azpiegiturak sailak gelditu zuen, esanez ikusi behar zela errepideko gune horretan zeinetan kurba nahiko itxi bat zegoen, aztertu behar zela benetan segurtasun irizpideak beteta eta bar horko trazabilidadea. Hortaz, eten egin ziren eta gaur eguna arte, ezta? Hortaz, saiatu izan gara, apur bat esaten egoera zein dan, berri hori martxan jartzen, esan ziguten, mantentzen zuten hasierako borondate hori ETS-erena, zena, beraiek nolabait egitearena, baina, agia da bebai urte asko pasatu direla, eta, azken finean egoera puntu horretan da, beraiek hartu dutela konpromisua, momentu hartan zegoen proiektu konstruktibo hori berreskuratzeko, egindakoa kendu proiektutik eta egin beharreko hori berri hori kalkulatu gaur egungo prezioekin eta horrek emango du benetan zenbat balioko luken obra hori egiteak. Guk paraleloki lan egin dugu azpiegiturak saiarekin eta esan digute nola egin barko zen obra hori baimen guztiak izateko eta hortaz, datozen hilabetetan espero gu da berrian zehar ETS-etik izatea kuantifikazio bat, esateko obra horrek zenbat balioko luken eta ikusteko bideagarria den edo igual ez. Bale, hori aukera bat. Beste egoera bat da, bertan, kotxeretan, badago Eusko Treneko langileentzako apeadero bat, eta horren Lebarioko industria guneko langileek eskatu izan dute, trena hor gelditzen den, beraiek ere langileek izate aukera hori erabiltzeko. Ze gertatzen da, horra sartzeko eta irtetzeko, Lebarioko industria gunetik lehenengo dagoena da raila, ezta? Hortaz, ezin da ate bat ireki eta horra sartu zuzenean. Hor da, behar da, pasarela bat, gaur egun fijatzen bazarete errepian, pasarela bat dago, ez? Izango litzateke pasarela bat eraikitzea errepiaren gainetik, goitik tornoak eta jarri eta zuzenean apeadera jitzi eta alrebez. Eta gainera esan ziguten ere bai, ja kanpoko jentea sartzen baldin bada, instalazioen segurtasuna hobetzeko gailuak eta jarri beharko zituztela. Eta hori ikusten zuten, igual, bideragarritasun aldetik, saiena momentu honetan beste proiektekin konparatuta. Eta gero daude beste 2 puntu, bada tren geltoki ondoan. Trañan? Bai, Train Matinako tren geltoki ondoan aparkaleku disasorio bat egitearena. Egin dute azterketa bat Bilbotik Irunera arteko ibilbide osoan, zein geltokitan etorriko litzateken ondo olako aparkaleku bat izatea, Bizkaian badaude beste geltoki batzuk erabiltzaile gehiago izango zituztenak, baina kalkuluen arabera Traina Matinan batez besteko eguneko erabilpena izango litzateke 20-30 plazena, ezta? Hortaz, hau lotuta Abadiñoko apoarekin, plan generalarekin, aurre ikusten dena justo hor ondoko
lursaietan etxe bizitzak eta aparkalekuen dotazio bat egin behar den honetan, bi egitasmoak uztartuta, posible da irekitzea lan hildo bat, zeinetan adibidez jartzearren. 120 plazako aparkaleko bat egiten bada, eta horietatik 30 baldin badira Euskotrenentzako aparkaleko dizazoi bat, hau da, 125 plazen adibidez, finantziazio ere bai lanena, 125 eta 125 izateko, horretara borondatea aurkeztu zuten, hori lantzeko, hortaz hor badaukagu beste lan lerro bat, eta bukatzeko azkenengoa izango zen, Train Matinako tren geltoki ingurutik Durangora arteko bidean, kasu honetan McDonald's atzeko zonalde horretara arte, Antxineko lehengo trenbidea erabiltzea, gaur egun lurperatuta dagoenez libre geratzen da, hortik bide gorria egitea, eta Train Matinatik Durangorako konexioa hortik egitea, eta horria McDonald'sen atzera iristen garenean, badakigu daukagula Aldundiaren errepide nagusi bat, Elorriarantza doana, eta hortaz hori zeharkatzeako zailtasunak ikusten da, hortaz lehenengo fasean izango litzateke eskertara gorantza bideratzea bidegorria eta hor konektatzea Astolatik, Sabeko azpiadoan bidegorrekin gero San Faustotik Durangora sartzeko. Orduan, 4 puntu horiek landu ditu eta horretan jartu. Hor ikusita daukazue beste bileraren bat edo momentuz ez? Geratu ginen udaberrirako batetik garbituko zutela trenbideko espazio guzti hori libre izteko eta hor Abaiñoko udaletik proiektu bat egin ahal izateko, ikusita zatiko zubi badago errekaren gainean eta badaude elementu batzuk garbi egon behar direnak gero proiektu egiterakoan kontuen izateko. Hortaz, apirilerako, udaberrirako hori egitea aurre ikusten da, guk proiektua egin ahal izateko eta bestetik hori izan dizudana, Lebarioko industriagunerako iristeko espaloiena ere bai, espero dugu beraiek eguneratuta izatea eta esatea zein den zifra eta aurrera goazen edo nola goazen. Hori hurrengo hilabetetan ikusiko da, ez? Lehen, elkarrizketa hasi baino lehen, komentatu doztezue bai, Mikel, urarekin batzarra izan duzuela, eta dirudienez garrantzitsua izan dela batzarra, ez? Ur agentziarekin izan duzuen bilera, ez? Bai, hori da. Legegintzaldia hasi genuenetik, hainbat bilera egin ditugu ura erakundearekin ere bai. Hemen bazegoen lehendik akordio bat sinatuta Abaiñoko udalaren eta uraren artean. Eta bitarte honetan, gertatu dira gauza batzuk adibidez, lehen zeuden presioak, eguneratu egin direla, ez da? Eta orduan, akordioan jartzen ziren zenbaki horitatik gorago gaude. Nola kudeatu egoera hori batetik, eta bestetik apori dagokionez, plan generalai dagokionez, udal gobernu berrian, ikusten genuen aldaketa garrantzitsu bat egitea garrantzitsua zela, eta hori da, gaur egun, Jata, Zeus, zonalde horretan dagoen industriagunea, nahiko herri nukleoan dago gainera. Era bat utzi dago, horrez dago iaia aktibitate industrialetik kenduta gitxi batzuk, eta ikusten genuen herriko apoak horri erantzun behar ziola, eta lortu behar genuela apoaren bidez, zonalde hori degradatu baino berreskuratzea, industria herri erditik kentzea, deskontaminatzea lurrak, eta lur horiek ematen zutela aukera erresidenzial bilakatzea, eta azkenean herria nukleoan bertan hortik hastea. Horrek ekartzen du, Astolako zonalde batetik, batez ere Astolako blokei pegatuta dagoen lursai horietan, etxe bizitza kopurua edo kentzea edo asko murriztea, hau da aldaketa bat, zonalde batetik etxeak proiektatu beste leku baten, eta beraientzako, momentu hartan ura agentziak erabili nahi zuen gure aldaketa proposamen hori Abaiñoko udalari eskatzeko edo exigitzeko konbenioan bertan diru gehiago sartzeko. Beraien aburuz, guk horre lortuko gintuen kargo urbanistiko gehiago, eta orduan ipini behar gintuen horren mesetan. Hori berez ez dauka zertan horrela izan behar, hau da, karga urbanistiko berdinekin kalkulatzen ditugu proiektuak, gertatzen dut gara da, aldatzen dira leku batetik bestera. Horri ibili izan gara, nahiko ataskatuta, bi erakunden artean, zuzendari aldaketa egon da ura agentzian, eta bi bilera izan ondoren,
urtarriaren 17 honetan, baldu ginen akordio batera, eta uste dugu ona izango dela Baionentzat, izan ere akordio horrek aurreikusten baitu 3 fase egongo direnez, lehenengo fasea ura agentziak ordainduko du, 1.700.000, 2 milioi inguruko obra bat izango da, eta garrantzitsuena dena apoaren aurretik da Traina Matina eta Astola desinundatuta egotea, azken finean... Hor arrisku bat zegoen, ez? Aspaldiko arrisku bat, ez? Bai, hori da. Igual ez da, esan daigun, Valentzian gertatu den moduko olako tipologiako arrisku bat, baina ere arrisku bat dago inundabilidad da nenean, ezta? Eta hori lehen etzi behar dugu, herritarren segurtasuna lehen etzi behar da. Eta horrek bide batez ekartzen du, espazio batzuen aukera urbanistikoki garatzeko, eta emango digu horretarako bidea, eta hortaz plan generala gogoratu behar dugu. Abadiñon gaur egun dagoen arau subsidiarioa ditugula 1989koak, hori gaur egungo planamentua Abadiñon, ez dio erantzuten gaur egungo behar izanei. Espaldiko direz. Hainbat legegintzalditan saiatu izan dira apoa lantzen eta onartzen, pega asko izan dira beti batez ere ura agentziatik, eta espero dugu hau behin-betiko izatea eta honi esker plana desblokeatzea eta aber lortzen dugun legegintzaldi honetan apoa onartzea. Apo berria. Baina, Mikel, aipatu duzu, urak zenbat jarriko da bela, milioi? Bai, lehenengo fasean, 1.700.000, 2 milioi inguru... Bai Astolan eta bai Trainan lanak egiteko? Hiru aktuazio egin behar dira. Lehenengo aktuazio litzateke, esan dugun Traina Matinako laubidetatik Eroskia pasatako, Eroski inguruko bi erreken konfluentzia horretara arte. Hori izango zen lehenengo fasea eta horrek ekarriko luke Matinako zonalde handi bat desinundatzea. Eta ondoren geratuko lirateke beste bi proiektu, eta proiektu horrek izango lirateke Traina Paduran badakizue zubi bat egin zela duela esasko, hortik Astolara arteko zonalde baten ere bai aktuatzea, eta beste 3. bat izango litzateke Astola inguruan, hor zubia pasatuta Traina Matinarantza badago zonalde industrial bat, bi aldeetan daude, horren horre bai aktuazio batzuk egon beharko lirateke, gero bean eta Astolako inguruan desinundatzeko. Imaginatzen dut lanak bertan errekan egingo diesela, ez? Zertan datza proiektua? Bai, azken finean Astolakoak adibidez behar du aliviadero bat izatea, horrek ekartzen du espropiazio batzuk egin behar izatea inguruko lurretan, eta era horretako gauzek korapiatzen dute eta gainera ekonomikoki esfortzu handia egin behar izaten da. Bai, eta laubitetatik Eroskirako orain egingo duten obran, ipineko da kanal paralelo bat, aurra asko handia datozenean, hortik joan alizateko eta maila jisteko, eta bai. Arrisku horretan, aspaldi, Traina aspaldi egon da arrisku horretan, baina beste leku batzu bai, Jurreta bai, beste leku batzu bai, ez? Orain euri gutxiago egiten du, ez? Bai, baina egiten duenean... egiten du, igual ohikoa dena, baino gehiago, ez da, eta uholdetarako hori da arriskutsuna, ez da, hainbeste zenbat baizik eta nola, ez? Hori kontuan izan. Aldatu egin dira, ez? Bai. Bueno, oso ondo, akordio hori, eta, ikusiko dugu bere zenbat zelan dijoan. Bueno, hemen galdetu nahi dutzu baita ere, hortu ludikoen inguruan, ze hori bai, proiektu hori aurrera doa, ez? Bai, hori da. Legegintzaldi honetan ikusten genuen erronka moduko bat, ez? Hortu publikoak martxan jartzea, aurreko legegintzaldi bukoeran azken finean aspektu ezberdin gaitik, ordura arte zeuden, lursail publikoetan zeudenak desmantelatu egin ziren, eta ikusten genuen erronka moduan, espazio eguneratu eta berritu bat egin behar genuela, ezta? Eta horretarako bi norabidetan edo bi norabidetan egin dugu lan, eta batetik da lanak egitea Tornosolon bertan, Zelaita auzoan, trinketaren atzean hor zubia pasata daude lursail horietan,
gogoratu behar dugu, erdi-erdian dauden lursail horiek pribatuak direla eta gaur egun dauden hortuak eremu pribatu baten daudela, baina bi aldetara dauden lursailak publikoa direla. Ostaz, helburua da, zubia pasata eskumatara dagoen lursail lehengoaz dena, berria, hor, 76 partzela egitea horrik izan da, 50 metro karratutakoak, hori lehenengo fase bat izango zen, eta horretarako 3 biderziko txabola mankomun bat egongo zen, tresnak eta herramientak eta gorreal izateko, komposterak eta bar, gero lursail bakoitzak izango luke bai kontadorea jakiteko bakoitzak zenbat ur kontsumitzen duen, kontsumo arduratsua izateko. Eta hori esleipen publikoa lizitazioa atara zen, gabonen aurretik. Esleitu dira ja? 3 enpresa aurkeztu dira, A eta B gutuna sala zabaldu dira, orain ari dira teknikariak baloratzen eskaintza tekniko bakoitza, eta espero du datozen egunetan ja oferta ekonomikoaren soberrak irekitzea, eta hortaz, puntuzio guztiak izan da, baina esleitzea eta aurrera jarraitzea prozedurarekin. Helburua izango litzateke aurtengo udaberrian zehar, ez dakigu maiatzean, posible bada. Zabaltzea? Bai, martxan egotea hortuak. Maiatzea ekaina, esan nahi dut, aurtengo lehen 6 hilabetean izango litzateke gure helburua. Eta bide batez, bai, landu izan dugu herritarren, erabilpenerako ordenantza, ezta? Hori bai landu dugu, nola esleitu 76 hortuak, ze normatiba eta guzti hori azaroko plenoan onartu genuen hau batez, alderdi guztiek, eta hor, 4 kategoria egongo dira. Nahi izan duguna da, gizarteko sektore desberdinei bidea zabaltzea, adibidez ekonomikoki eta egoera sozioekonomikoki zahargarrian dauden horrentzako hartu batzuk gordeko dira, baita ere interes publikoko erakundentzako gitxi batzuk gordeko dira, 75 urtetik gorako pertsonentzako ere bai, beste batzuk gordeko dira, eta gero ongo da librean ere bai, edozen herritarrentzako bai. Hainbeste eskaera ongo diez? 76 plaza asko dira, ez? Hortu asko dira, ez? Ez dakigu, azkenean, ez dakigu, zagatik utzaian salduko dugu izena emateko epe hori, ikusiko du aber nola doan. Abadiñarrak izan behar dira? Bai. Abadiñarrak izan behar dira bertan hortu bat hartu alizateko, ez? Hori dut, ez? Baina 76 kopuru ederra da, eh? 50 metro karratukoak, esan duzuz? Bai. Bueno, bakoitzak bere lanketak eta lantzeko oso ondo dago. Bide batez, zelan joan dira bonu sozialak, Mikel? Bale. Kampaina hori zelan joan da? Bai, hori, badakizue, azkenean gabonetan zehar luzatu genuela EPEA. Gutxi gara, 30 familiek eskatu dute. Bono horiek goratu behar du dela familiako kide guztientzako. Orduan, esan daigun, ez dakit, gutxi gara, igual afektatu aldio, 30 pertsonei edo, ez dakit. Balantzea, ez dakit, batetik positiboa delako lehen aldia jartzen dugulako horlako tresna bat, herriko pertsona zaurgarrientzako bideak zabaltzeko eta inor atzean ez geratzeko. Bestetik, egiten dudan, hau da, nik egiten dudan interpretazioa da, uste dudala, Abadiñon badagoela 30 familia baino gehiago egoera honetan egon aldirenak, baina momentu honetan ez dutela eskari hori egin, ezta? Hortaz, baloratu beharko dugu, aber zergatik gertatzen den hori, eta etorkizunan beste modu baten kudatu. Helburua litzateke inork eskatu behar izatea, zoritxarrez, gaur egun egoeran, badakigu, jende gehiago, ibiliko dela, eskari hori egiteko moduan, baina ez dute egin, ezta? Orduan, hor, nik uste badukagula lanketan jarraitzeko hildo bat. Zergatik uste duzu zuek ez direla aurkeztu? Ez daukatelako aukerarik, informazio falta, edo zergatik ez direz aurkeztu? Ez dakit, nik uste batzuk igual informazio falta izan aldutela, saiatu izan gara, bai, EPEA zabaltzen, eta medio ezberdinetan zabaltzeaz gain, eta bai komunikabietan, bai udaletxeko aldizkarian, bai webgunean, baita ere portaletan ipini ditugu bandoak jentea egorazteko,
bandoak jartzea bai egin zuen, bueno, beste hola nolatu bat etortzeak, baina, bueno, ez dakit, uste dut jente bat ala ere, ez dela enteratzen, ez dakigu nola iritsi jente horren gana, hor landu beharko dugu, eta bestetik, nik uste dut bai, jenteak ez daukola ohitura igual tramiteak egiteko, eta batzutan igual lotxare bai. Bai, izan daiteke. Bai, jenteak ez du nahi izaten, bera egoeraren berri ematea, eta horrek zoritxarrez egiten du hor estima bat dago, eta horrekin bai, apurtu behar dugu, ezta? 30 esan duzu, baina badakizue zenbat izan daitezken, zenbat familia egon daitezken egoera horretan? Ez daukagu kuantifikatuta zehatz zenbat pertsonak abadinon dituzten egoera ekonomiko horiek. Bai, azken finean, eta hori bai da gauza bat, erakundeen artean landu beharrekoa da interoperabilidadea barkatu. Udaletxetik ez ditugu, igual aldundiak dituen hainbat datu, ezta? Adibidez, jentearen errenta eta abarrez. Orduan, klaro, era batzutako azterketak eta egiteko zailtasuna daude eta mugak, eta uste dut, eta hori, eudelen komentatu izan dut, eta aldundiarekin izan ditudan bileretan, uste dela interesgarria dela erakundeen arteko, publikoen arteko, datu trukaketa hori, beti ere, evidentemente, era babestu baten ez, baina bai ekarriko lukeela politikak garatzeko erraztasun gehiago. Bonu soziala kosteraria aurten ataratzeko, bai ez? Bai, nik uste dut dinamika hau etor diela eta aurrera jarraitzeko helburuarekin. Aurrera jarraitzeko asmo dekozu, ez? Bueno, bizi parkei buruz itzein nahi galdetu nahi dutzut, Durangon errora dijoan proiektu bat da, Aste Santurako dirudienez zabalik egon al izango da biziparka Durangon, Abadiñon zabaldu zen, pasaban urtean, eta zen moduko dinamika darama? Bai, hemen egia esan momentu honetan oso eskari gitxi egon da, abenduan ireki zen, biziparka Traina Matinako tren geltokiaren ondoren, ondoan parkatu, eta denbora gitxi pasatu da, baina bai da egia, horre instalazio bat egiteko aldundiak inbertsio bat egin du, Abaiñoko udalak ere bai, sarea, wifia, kamarak eta jartzeko ere bai, ahalegin bat egin du, eta momentu honetan ez du izan arrakasta handiegirik. Hasieratik gure ikuspuntua zen, positiboa zela horrelako instalazioak izatea, baina aldi berean, zalantza geneukan sistema konkretoan, ez da? Sistema bat azken finean altan emon behar zarela, denbora luze baterako, mugatuta dago bai erabiltzaile kopuru batentzako, ez dauka igual eguneroko flexibilidade bat, igual ikusalduzula aurreko egunean biharlekoa dago, banoa, ez? Orduan, saiatu izan ginen bere momentuan aldundiarekin aplikazioan moldaketa hauek eta egiten, baina esan zuten momentuz nahiago zutela zerbait homogeno egitea Bizkaia guztian, eta gero ikusiko zutuela, emaitzen arabera, aberre aldatuko zuten edo, orduan, momentuz hori dago bera. Abaiñoko udaletik saiatuko gara zabaltzen, aukera hau dagoela, komunikatzen, eta aberre erabilpen maila handitu egiten den. Momentuz behintzat, erantzuna eskasa, esan da, ez? Bai, hori da. Eskasa. Hilabete bat darama, hilabete bat baino gehiago darama, ez? Ikusi beharko dugu hemen horrelantzean, ez? Segertatzen da, igual jente gehiago handimatzen da, edo ikusiko dugu. Agian Durangon, igual erantzuna desberdina izan daiteke, jente gehiago dagoelako. Ikusiko dugu, jarraituko dugu. Azken galdera bat, Mikel, hori dela ez dakitzen bat aste edo pasan urtean izan zela uste dut, baita ere, komunikatu zuen Abadiñoko udalak jarri behar zituela horako kamara batzuk gune peatonalera sartzeko, ez? Matrikulak irakurtzeko, ez? Oker ez benago behintzat, ez? Zein da kamara horien helburua? Zein izango da kamara horien helburua? Bai, hori da. Lehen eta behin, argi ustea, kamara berez direla ibilgailuen matrikulak irakurtzeko gailua, ez ditu pertsonak eta grabatuko, bale? Eta orduan hori nondi datorren? Horri dator segurtasuna hobetzeko helburuarekin, ezta? Herriko 3 gunetan kokatuko dira, horietako bat izango da errepide
errepidea doana, bueno, Alfredo Baslin zeharkatzen duena, tuerkaz esan daigun horko rotondatik, Arrankurriko rotondara arte, zehar bide hori kontrolatzeko, zergaitik, bueno, egin zirelako lan batzuk, eta errepidea aldunditik Abadiñoko udalera pasatu izan zen, eskumenetan, ekiditeko hori, ezta, kamioiak horti pasatzea eta gutxi gara bilakatzeko herri bide bat. Bale, hala ere, bueno, ikusi izan genuen, hasieran kamioi kopurua, bueno, zela nahi beste jaitsi, lanketa handia egin dugu, señalizazioan, ordenantza bat eguneratzen eta guzti hori, baina hala ere, bueno, badagia oraindik ere kamioiak noizean behin pasatu egiten direla, udaltzaingoek ere bai kontrolak eta egin dituzte, bueno, orduan ikusi genuen eraginkorrena izan daitekela, matrikulak irakurtzeko gailua jartzea, azken finean, bueno, kamioiak soilik pasatzeko bertako industriaguneetara, gainera guk izan diogu industriagune horietara sartzeko zein den baimenduta dagoen ibilbidea, ezin dira pasatu ibilbide guztitik, soilik espazio minimoa erabiltzeko, bai. Eta uste dugu horrek ekarriko duela kamioi kopurua asko jaistea. Egia esan gaur egun zerbait jaitsi da, baina nahi dugu erabateko izatea. Hortaz, hori izango zen gune bat. Beste gune bada Txinurrizolo kalea Traina Matienan, dakizuen moduan, lehen urtean urbanizatzeko lanak egin ziren, geratuko da gune, esan dugun nahiko lasaia, peatonala, beste erabateko itxura badauka, ezta? Eta, horre, egin behar genuen apurat oreka bat, zaitik portal asko daude bertan, komertzioak, eta nolabait nahi genuen era mugatu baten bertarako ibilgailuak pasatzeko aukera eman ordutegi batzutan eta batez ere beharra izan ez zuten pertsona horiek mugitzeko aukera ematea, baina aldi beren ez genuen nahi hor trafiko gehiagorik egotea, ezta? Ikusita dinamika kale horretan eta historikoa ikusten genuen beste herri batzuetan egin duten moduan, adibidez Elorrioko Berriotxoa kalean eta bar, egokia izango zela matrikulak irakurtzeko gailua jartzea, eta hori da helburua. Eta hirugarren puntua izango litzateke Zelaieta auzoan Zeletabe kalean, iaz ere bai egin genuen herri galdeketa bat, Abadiñoko lehen herri galdeketa, eta bertan bost erabakiren gainean edo bost aukeren artean jenteak bakoitzan bere iritzia eman behar zuen. Eta horietako bat izan zen Zeletabe kalea, esan dugun Laguntoki tabernatik Udaletxeko zubira arte doan kale horretan, hori irekitzea ordutegi batzutan. Apurat oreka bat topatuz, batetik umeak eta jente gehien mugitzen zen ordutegi horietan itxita egotea, ez ustea pasatzen, eta beste ordutegitan bai, ezta? Bale, kontua da, ibili gila aztertzen nola kontrolatu alzen, edo nola bermatu alzen, ordutegi kritiko horietan, zeinetan umeak eta gora bera da bizen, ez pasatzea, saiatu ginen pivote sistema batekin hausnarketa egiten, baina ikusten genuen udaltzaingoen lana gaitik eta herriaren tipologia gaitik ezela bideragarria udaltzaingoak pivoteak kendu eta epintzeko, gero ere bai horrek elektronikoa direnak mandoarekin igo eta jisten direnak ere bai, esperientzia desberdinak ikusi ditugu eta arazoak ematen dituzte, askotan ataskatuta geratzen dira, mantenu arazoak, bezez genuen ikusten hori bideragarria, eta hortaz beste formula bat da kotxeak matrikulak irakurtzeko gailuena. Horrek egingo duguna da, nik uste dut, era disuasorio baten, jenteak dakienez, beste herri batzuetan jarri den moduan, Durango bertan Eskurtiko etorbidean edo Berriotxoan edo badaude, ezta? Eta horrek egiten du, jenteak ezin den ordutegi horietan ez gerotzea, eta bestetan bai. Eta hori da helburua. Kale horretako segurtasuna bermatzea, herritarren borondatea errespetatzen den bitartean. Eta nire galdera da, errespetatzen ez bada, isunak jarriko dira? Bai, klaro. Bai. Bai, azkenean da trafikoko arauzia Durangon egiten da moduan. Txarto aparkatzen den moduan edo
dena delakoa. Beraz, baimenduta egongo dira batzuk, eta baimendutak ez daudenak edo ordutik kanpo dijoaztenak, hor Hori da. isuna jarriko edo jasoko da bez, ez? Bai, hori da. Noz jarriko diez? Kamaran instalazio hori egiteko, esleipen publikoa atara zen, de hecho, esleituta dago, enpresa bati esleituta dago, eta orain ari dira, ikusten, realitatean noiz eta nola jartzen dituzten, baina datozen asteetan hasiko dira lan horiekin, eta nik uste dut, ez dakit, udaberrirako edo posible da martxan egotea sistema. Sistema martxan egotea udaberrian? Bai. Vale, perfecto. Bueno, Mikel, eskerrik asko. Ziurrenez gauzaren bat edo utzi dugu, ez? Ziurrenez, ez? Gauza asko mai gainean dituzuelako, baina printzipalena momentu honetan bat astu ja eta probalekoarena. Bai. Ze hor baita ere prozesu parte hartzailean proiektu hori horrek botu gehien jaso ebasan, eta dirudienez oraizi aldirako leku bat egin nahi da, probalekuan, baina zertan datza proiektua edo, zer egin nahi da hor? Bai, hori da, aurrekontu parte hartzailetan aurten desberdin izan dira, atara dira proiektu txikiak eta proiektu esan dugun ekonomikoki handiagoak. Handietan hori da, igual errepasatzeko bakarrik, txikietan irten da Abadiñotik Atxondora arteko bidegorria, proiektua idazteko egitasmoa hori aurrera atera da, eta baita ere herriko gune desberdinetan pilak eta era horretako zaborra jasotzeko gune bereziak ipintzen. Eta bai, orain probalekua. Berez egin behar duguna, dokaguna pentsatuta da, egitea nolabaiteko, ez dakit, prozesu deitzen den, baina bai, prozesu parte hartzaile bat, gaur egun probalekoa erabiltzen dutenekin, zatik badaude eragile askok erabiltzen dutenak probalekoa, aste bitartean, eta baita ere, herriko beste sektore batzuekin, izan alda guraso elkarteekin edo norbanakoekin, ikustea zer nolako aisialdia nahi den egin hor, eta horretarako zer nolako azpiegiturak behar ditugun, ezta? Eta horren ondoren, hasierako bilera sorta baten ondoren apur bat definituta dagoenean, zer den, zer erabilpen maila edo mota egin nahi den, orduan egingo da, egin beharko diren atontxe lan horiek. Egokitu egin beharko zen, ez? Bai, aurra adibidez, sokatirakoek, esaten dut, ezta, munduko txapelduna gara eta oso ondo dago harreretara etortzea, baina gero egia esan, erabiltzen duten polea sistema, apur bat esan dugun arkaikoa dela, eta adibidez ari gara begiratzen beste herri baten, nola daukaten gimnasioetan bezala, azkenean dituztela horrelako plakak eta daukatela karril bat, eta era horretako sistema bat egitea, operatiboa izateko, eta bestela ostegun guztietan erretiratu behar dute material guztia, eta horrek ekartzen du, batetik denbora gehiegi matea horretan, eta beste askotan igual daude ekintza bat, eta dago hor erdian sistema hori, eta hori dana adibidez, landu behar da. Baita ere tarima, probalekuko lurra karrejoa estaltzen duen tarima hori, ez dago guztiz ondo, aztertu beharko da ber zer egin behar den, edo atondu edo berriztu edo dana delakoa. Gero beste gauza bat dagokaguna hor da, armaiak nahiko malda handikoak dira, eta horre irikita guztiz baldin badago, umeak badaki goazten dira gora eta bera, eta horre arrisku egorak eman daitezke hortaz. Era horretako faktoreak landu beharko ditugu. Bueno, eta hor datorren astelenean gauza asko dira, ez? Idiprobak eta... Herrikirolak. Eta gero arratsaldean herrikirolak bai. Eta gauza gehiago egongo dira, ez? Aurkezpenak, baita ere, begiratzen dabil, ze aurkezpen bat egongo da atzeleren 3an hor bertan bai, ez dute aurkitzen orain, baina aurkezpen bat egongo da baita ere hor justu, zu jakingo duzu, ez dakit jakingo duzu, baina atzeleren 3an hor justu asanblasetan aurkezpen bat egongo da baita ere probalekoan ez du aurkitzen orain zer esateko esan nahi dut zer egongo dan bertan, baina ez dut aurkitzen, hemen deialdia iritsi izan, baina ez dut, hemen, hauen bai. Euskal Ardi
Mostailen elkartea aurkeztuko dago bertan baita ere, egongo da bertan baita ere, okeres bendago, Bai, otsailaren hemen, 3 izango da 12etan. Bai, hemen aurrekontuetan badaukagu 2000 urte honetarako egitasmo bat irailean uste dugula burutuko dela. Ardin Mostaile badaukate Euskal Selekzioa badago horretan ere. Orain dela gitxi Euskal Pilota lortu zuen nazioarteko federazioak onartzea, baina badaukagu bai Ardin Mostailen Euskal Federazioa ofiziala dela ere bai. Hortaz horren baitan egongo da irailean, 2025ko irailean, Abainako probalekon eta inguruan, Ardin Mostaile lehiaketa bat, guztaldi bat, eta horra. Hau izango da, lehen edizioaren aurkezpena. Bai. Ez, datorren astelehenean izango da, ez, 12etan, ez, bertan probalekoan, ez? Eta zuk esan duzu, orain irailean izango dela, ez? Hori horri ikusten dana, bai. Ez dakit spoilerra egiten ari garen, baina Bueno, bide batez aipatzen dugu izango dela, gauza asko ongo diez astelehenien, eta horitoriko bat hau izango da. Bueno, Mikel, eskerrik asko, gauza guzti hauetaz hitzaketagatik, eta ondo joan daitela datorren asteleheneko jaia, eta horrekoak, eta hurrengoak, baita ere, ze jai asko ongo dira hurrengo astean, eta ia euririk egiten ez baduen, eta ez dakit, hotz asko ere. Eskerrik asko, Mikel. Vale, eskerrik asko. Hurrengo arte. Eta zuei ere eskerrik asko, eta hurrengo arte izango da. Agur.